egunon. Nerea, egunon. Aupa. Durangoko azokaren historian, zer esana izan du merkatu honek? Bai, hoxe. Andra Mari Elizan hasi baitzen, eta hemen jarraitu baitzuen Durangoko azokak, ezta? Hori da, 1974an. Gogoan izango dituzu historia guzti horiek, ezta? Bai, bai, gaztetxua nintzen, bai oso gaztia. Barrura sartuko gara, eta Bai. bidaiatuko dugu Bai, atzerantz? hoxe, bai, hoxe. Bazen. Ona sartzetzaren bakoitzean gogoratzen duzu orduko Durangoko azoka? Gehienetan, bai. Hemen, ja, beste aurpegi bat ere bazeukan azokak. Han, atetxoaretan, ekitaldi txikiak, mahai inguruak egitezian mikroak, jakina gaurkoekin konparauta, baina bai, bizia, Durangoko azoka orduan ere. Landako gunera joango gara, nola primera. dagoen ikusi eta Bai. eta aurtengo urte honetan benetan murgiltzera? Bai, primeran. Bazen. Urtearen amaiera izan ohi da gure egileek euren sormen lanak argitaratzeko data esanguratsuena. Guztiek begira da Durangon ezartzen dutelako, eta urtengoan ere gure ohiko egileen 80%aren lanak hemen bertan ditugu. Guztira 2300 produktu klik baten bitartez etxekoek eskuratzeko zain. Nerea, landakora sartu zinen lehenengo momentuan eta urtengo panorama ikustean, zer pentsatu zenuen, zer pasatu zen barrutik? Ba, honekin usteot asko esango dutela, taupada. Hori da, beti burura jatortzuna da, iazko azoka, desberdina da. Bizia da, baina aldi berian egokitutako azoka bat. 2020ko azoka ez dugu sekula ahaztuko. Aurtengo azoka digitala da, eta produktu asko ikusiko ditugu bertan, eta horietako asko berriak, ezta? Bai, aurten urte osokoa jarri ditugu eta 850 nobedade, hau da, liburu, disko eta beste produktu batzuk bertan ditugu. Hausnarketan ere aritu gara, ezta? Ze ari garrantzitsua den Durangoko azoka, baina euskal kultura ze ari finetik utxita dagoen ere, ez? Durangoko azoka faltako balitz, oso hankamoz geratuko litzatekelako gure kultura. Bai. Durangoko azoka urteko oasia da, ezta? Eta egia da, geuretzat ere, Gerediaga elkartearentzat gure ikuspegitik, jakina nahiko gendukena da, erreza da esatea da eskatzea, baina nahiko gendukena da, ere urtean zehar eta Euskal Herritik zehar, ezta? Beste modu bateko azoka izatea eta abar.